Gabonez, Marinette naiz. Bizimodu normala duen neska arrunt bat. Baina bada jendeari eskutatzen diodan zerbait. Sekretu bat dauka. Ladybug, zure garra, maitasunaren indarra. Ladybug, beti adi, geztuen aurkako gerlari. Miragarri, miragarri. Dena ondo, Nino? Albezain bizkor etorri gara. Adrienek lehen tamarin klasea eman dit, hau da, mandarin klasea. Egoera oso larria da. Zure laguntza beharko dugu, Adrien. Ados, zer egin dezaket? Zertara etorri garen azalduko dizuet. Dakizuen bezala, Sena ibai bat da, eta bere korronteak itsasora jausten den guztia garraiatzen du. Plastikozko hondakinak barne. Enekien Senak horren beste plastiko zeramanik. Plastikoa non nahi dago, baita gure arropetan ere. Konponbideren bat aurkitzen ez badugu nork egingo du. Horixe bera, horregatik esku hartzea erabaki dugu. Itsasontzia aurreko logiko duen araztegi bihurtu dugu. Honi esker Sena ibaira jausten diren plastikozko objektu kutsagarriak antzeman ditzakegu. Eta tamalez, plastikoa ez da deskonposatzen. Guk erabilitako plastiko guztiak ingurumenean amaitzen dute. Eta bertan diraute erabatean edo bestean. Izugarria da. Gaur goizean egoerako kerrera egin du bapatean. Martxa honetan itsasontzia ondoratu egingo da. Sena ibaia plastikozko hondarkinen gorakada handi bat antzeman dugu, eta denek jatorri bera dute. Jatorri bera, zer esan nahi duzu? Pariseko udaletxeak bazter guztietan salmenta makinak jarri ditu hause saltzeko. Hau beroa! Arte abaniko ederrak. Eta merke-merkeak direnez, nahi adina erosi ditzakezu. Egun guztiak bereziak izan daitezen. Gabriel Agrestek diseinatutako morfoabanikoak, beroaren aurkako osagarririk onena, saltoki guztietan eskuragai Bertran erregearen sorkuntza. Asko sentitzen dut, nekien ez, Badakigu zure abatar bat dela. Ez da zure errua, Adrien. Motorrak ez die eutxiko, plastiko gehiagitan amagu. Marinelak itsasontzitik jaitsi behar dugu. Honesegatik behar zaitugu. Abaniko hauikeko hondamendi bat dira. Zure aitarekin hitz egin behar duzu. Badakizu nolakoa den ez dit jaramonik egingo. Beste konponbide bat aurkitu behar dugu, arazoaren mamira joz. Plastikozko 10 pastel kaxa, plastikozko 20 apaingarri, plastikozko 100 etiketa, eta azkenik plastikozko 10.000 poltsa. Ados aita utzi gure esku. Ziur, ez zaizuela xola? Ez, noski, nire aitari lagunduko diot, eta nire lagunek niri, beraz, nire lagunek nire aitari laguntzen lagunduko didate, ez da, eta, hau da, lagunak? Hona hemen 100.000 plastikozko poltsa dupen txengo zotegiarentzat. Eskerrik asko, jauna, barkatu, zure nagusia ezagutu genezake? Bertran erregea? Plastikoen erregea? Ez da sekula etortzen. Nagusiak hantxe daude, piramide sozialaren gailurrean. Eta non dago piramide sozialaren gailurra? Plastikoa zoragarria da! Entzun, banaketa taldeak zaindariak despistatu bitartean garbiketa taldea komuneko atetik sartuko da. Ikusi egin gaituzte. Ezinezkoa da, mozor hauekin ezin gaitu inork ezagutu. Ni? Zu! Zen naiz ni, nasi egingo zinen. Zu! Abanikoen mutila zara, ez da? Bai, bera da, Adrien Agreste zurraragitan sinestezina, ez da? Eta Bertran erregearekin batzekoa denez, guk denok ateraino lagundu nahi diogu. Bai, hori da, nik... Morfoabanikoen urrengo kanpainaz eztabaidatzera etorri da. Hori da. Izan ere, gu bere banaketa eta garbiketa taldea gara. Ados, baina lehendabizi. Autografo bat sinatuko? Aurrera.
Badakigu plastikoaren sorkuntza oso erabilgarria izan dela. Gogorra bezain arina da eta oso lehengai merkeak ditu. Horregatik lantegi askok plastikozko objektuak sortzeari ekin zioten. Medikuntzan aurrerapen ugari ekarri ditu. Jakiak luzaroan fresko mantentzen ditu eta gauzak garraiatzen laguntzen digu. Plastiko gehiegi ekoizten denez, objektu gehienak erabilpen bakarra dute eta itsasora jaurtitzen dira. Plastikozko poltsak bezala. Eta zure morfo abanikoak. Laguntza esketorri gara plastikoak eragindako kutsadura geldiarazteko. Abanikoak egiteko deskonposa daitezkeen materialak erabili ditzakezu. Bai, biodegradagarriak dira. Elkarlanean mundu aldatuko dugu, plastiko jauna. Bertran erregea, hau da plastikoaren erregea. Amaitu dugu. Sekula entzun dudan aurkezpenik argiena da. Arrazoi duzue, jendeak plastikozko gauza merkeak erosten ditu, gero zakarretera botatzeko, gero berriz erosi eta horrela behin da berriz. Bai, da ulertu du. Baina, hortxe dago gakoa. Apropos egiten dugula esan nahi dut jaurki eta berriz erosi ziklo zoragarriak aberatsegin hau. Jendeak gauza bera egiten jarraituko ezpalu, plastikoaren erregea izateari utziko nioke. Beraz, ez dut daus ere aldatu nahi. Esai da zuen boligrafoak zer ez egina daude? Hori da, plastiko zalegia, eta zuen eraztunak zer ez eginak daudela esango zenukete. Plastikoz! Bikain! Bai, juhu, primeran! Baina, ze sari irabazi dut? Plastikoa! Eta zuen robota zer ez egina dago? Badakit, plastiki dimentsua eta sentikor bat naiz. Eta erretxin biodegradagarriz egina nago, ez plastikoz. Ados, ederki, denok ditugu akatsak. Nire plastikoak ez ordea. Betiko iraungo du. Egunez egun jendeak zemat eta plastiko gehiago jaurti. Ni Bertram erregea orduan eta beratsagoa egiten naiz. Halko banu nire plastikozkoa izango nintzateke. Plastikoa zoragarria da! Plastikoaren erregearen erruz gure ilusioa 189 jaitsi da. Ez gara besoak gurutzatuta geratuko. Paristarrek morfo abanikoak maite dituzten eskato. Udaletxearen salmenta makina kenduko bagenitu. Kutsadura murriztuko genuke. Eta nire izen onak kaltetuko luke. Plastikoa non nahi dago zure arropetan, abanikoetan, Bertran erregea konbentzitzerik bazen nu. Batzuetan Adrien, diseinatzaileok sakrifizio batzuk egin behar ditugu. Abanikoak iragankorrak dira nire marka bizirik mantentzeko modu bat. Bero bolada amaitzean desagertu egingo dira. Ingurumenari eragingo dion kutsadurak mendetan zehar iraungo du. Berriketa atsegina izan da Adrien, orain axola espazeizu lan handia dut aurretik. Nire aitak ez dit jaramonik egin. Itxaron, ideia bat daukadala uste dut. Ezin ditut Bertran erregearen jardunak nire albistegian salatu. Baina, zergatik ez? Plastikoaren erregea telebista kate honen erregea ere badelako. Marinette, bere iragarkien diruari esker bizi gara. Ez baduzu ez erresaten jendeak ez du bere produktuak horren kutsatzaileak direla jakingo. Arren naia, egizuman honengatik mundu honetan hasiko da. Egingo banu ama langabetu batekin hasiko litzateke. Sentitzen dut, Marinette. Amatxu eta zu haserretu egin zarete? Ez horixe, Manon. Ez jarri triste albisteak albiste. Gabriel Agrestek diseinatutako morfo abanikoak bero boladaren aurkako ezinbesteko Berehala hasiko da. 12 segundo. Prest zaudete? Ez jarri triste albisteak albiste. Gure gaurko lehen albistea Clara Kondarrek Pariseko bero boladaren inguruan egindako erreportaje bat. Listo! Ekaineko temperature gora. Barkatu albistegia eteteagatik, Marinette naiz. Nire lagunek eta nik arazo larri baten aurrean zerbait egiteko boterea duten pertsona kontzientziatzen saiatu gara, baina inork ez digu jaramonik egin. Marinette? Mundu osoari eragiten dion arazo ekologiko batez ari gara. Plastikoen kutsadura. Eta ezer egiten ez badugu, gure itsasoak plastikoz gainezka egongo dira laster. Horregatik, gure ohiturak aldatzea oso garrantzitsua da. Mundu osoan arduratsuak izan behar dugu. Eguneroko objektuekin har dezagun erabaki egokia. Abaniko hauek plastiko merke-merkez eginak daude, oso gutxi iraun dezaten. Gutxi iraun ordez, jasangarriak eta biodegradagarriak izan beharko lirateke. Bambuarekin ere egin daitezke, begira. Eta hain ederra denez betiko gorde nahiko duzu.
Aldaketa bat eskatzen diegu ingurumenarekiko jasangarriak diren irtenbideak ezartzeko ahalmena duten pertsonei. Etorkizunak gaur hartzen ditugun erabakiekin eraikitzen baita. Mundu osoko gaztetxo askok aurrera eramaten ari diren ingurumenaren aldeko ekimen honek jendartean erreakzio ugari eragin ditu. Ez, zenekien ezer, baina jakinaren gainean egon bezain laster, morfoabanikoen salmenta makina guztiak erretiratu ditut. Nire hiria kutsaduraren aldeko eredu da. Hau da, aurkako eredu. Enuen ideiarik ere enpresa kutsatzaile bat nire talentuaz baliatzen ari zerik. Datozen egunetan plastikoaren aurkako mugimendu hau oso gertute jarraituko dugu. Azei deia itzela, Marinette, beti bezala. Telebistan unitaz gaizki esaka aritu zara, kalte handiak eragingo dizkidazu. Tira, diru apur bat galduko duzu, ez da horren besterako. Abanikoak kutsakorrak direla bazenekiera esango dietene. Aurrera, ez dizu inork sinetxiko. Ezin dut aukera paregabe hau galdu. Amorru sentimendu hori nire megakumarentzat inspirazio iturri. Noro, zabaldu ego ilunak. Kalki, zure boterea neurea da orain. Zoazegan negakuma! Plastikoaren errege, monark naiz. Esadazu, bizkarra eman dizutenen aurkamenteku hartu nahi duzu? Plastikoa zoragarria dela erakutsiko diet. Konforme. Polen zure boterea neurea da orain. Lekuz aldatu! Indartsuagoa izan zaitezen ziztadaren boterea ere albidetuko dizut. Zugandik ies egin nahi duen oro geldiarazteko balio du. Kontxo, Andre, dagoeneko ez duzu plastikoak eragiten duten dirutan sinesten, ez da? Bertrand? Gaurtik aurrera plastikoaren erregea esaidazu. Plastikoa zoragarria dela gogoraraziko dizut. Ez, lagundu, guardak! Arren, nahi baduzu zure plastikoen lantegia martxan jarriko dut berriz. Ez da beharrezkoa izango, idionek ez du ezertarako balio ez duen alkate bat behar. Plastikoaren erregea baizik! Plastikoa zoragarria da! Legearen izenean, geldi! Geldi! Zu bai, geldi! Bai, ikusiko duzu! Zoragarria! Alkatearen txotxongiloak zineten, eta orain, plastikozko jostailutxoak dirudizute! Plastikoa zoragarria da! Orain, zure txanda da, Gabriel Agreste! Tomalez, Gabriel Agreste lanpetu xamar dago orain. Niao, nuxe. Miau, nuxi. Gaizki esan dut, ez da? Iaia lortu duzu, agurra itzel, baina gogoratu, azken silabak beranzko tonua du. Nuxe. Nuxi. Nire euskerak tximistak eragin ditu? Arriskuaren aurrean aitari etxera joango naizela hitzeman diot. Ondo egongo zara? Bai, ez larritu, mandarina errepasatu behar dut. Ados, gero arte beraz. Katmuarrek Paris zenbat eta lehenago salbatu, Adrien orduan eta lehenago itzuliko da. Ta ni gazta jatera. Erpea kanpora! Monark beste supergaizkile batekin kutsatzen ari gaitu. Tantoak jantzi! Bai!
Miau, milady. Doi heldu zara, begira aurrik gaizkile berri bat daukagu irian. Gabriela Agreste diseinatzailearen etxenaz doa zuzenean. Adrien arriskuan dago. Zer diozu? Ez daukagula denbora galtzerik. Plastikoaren erregea geldiezina da, entzun! Ez! Ez dituzu albisteak ikusi, plastikoa modaz kanpo dago! Hau dena Gabriel Agresten errua da, larrutik ordainduko du! Ladybug, ondo zaude? Ladybug eta Cat Noir plastikozko estatua bihurtzen direnean, beren miragarriak neureak izango dira azkenean, eskuartean izango ditut! Nire makila plastifikatu du. Zuzara abaniko kutsatzaileen errudu nagusia, plastikoaren erregea, ez da? Kutsaduraren erregea, hobe esan da. Desinformazioa, plastikoa zoragarria! Zoragarria izango litzatekeena da, eragiten ari zaren kutsadura etetea! Eta nire tronuari uko egin sekula! Ez zuen Gabriel Agresteren aurka mendeko hartu nahi? Etxai ugari izango ditu ziur! Oroi zaitez gure tratuaz. Ados, plastikozkoak ez diren arren, bitxi magikoak ostuko dizkiet eta bidez mendeko hartuko dut. Bai! Ni makurtu ondoren zigorrik gabe geratuko zaretela uste duzu, Plastikozko edalontzi edo puxikarik gabeko urte betetze festa bat, ez da benetako festa! Ez diesekin, niri esker betierekoak izango zarete ikusiko duzue plastikoa zoragarria da! Eskuta zaitezte soto! Kutuna! Plastikozko poltsa bat? Zure superbotereak humore zen itzela dauka. Plastikoa algustiduna den seinale! Behintzat ez du plastiko bihurtu? Dagoeneko plastikozkoa delako. Ideia bikainak, Noir. Ez da ezer, milady! Plastiko gehiago behar dugu. Plastiko mordoa. Izkiakintxu batzuk azkenean! Benetan ari zara, milady? Benetan, katutxo. Uretatik atera daiteken plastiko guztia behar dut. Araztegia martxan jantzia lortu behar dugu. Baina azken aldiko arazo bera izango dugu. Motorrak ez dio eutxiko. Horengoan Ladybug konponduko du. Katuak, sotoan behar zaituzte! Babesera denok! Kataklismoa! Ez duzu kalte gehiago egingo, Megakuma. Askatu gaitzetik! Ito! Agur, tximeletatxoa! Zer egiten dut nik hemen, hau nazka! Lagunduko didazue? Hauxe bera da mundu osoko itxas animali mordoek sentitzen dutena. Eta zuk ez bezala eurek ez dute superheroien laguntzarik. Konforme. Agian plastikoa ez da hain zoragarria.
Etorkizunean ziurta zaitez produktu berriztagarriak egiteaz. Eta biodegradagarriak izan daitezela. Arrazoi duzu, orain arte, enintzen arazo larri honetaz jabetzen. Bertran jauna, hartzazu kutun magiko hau zure helburu ona oroitzen lagun daizun. Betean! Bai! Ladybug miragarria! Bertran erregeak, plastikoaren enpresari handiak, Sena ibaiko plastiko guztia garbitu duen itsasontziaren konponketa finantzatu du. Akabo erabilera bakarreko plastikoa, ez dut arazoaren parte izan nahi, konponbidearena baizik. Gure alabak jakinaren gainean jarri gaituenetik, egurrezko makilak, gaizko lastotxoak eta oialezko poltsak erabiltzen ditugu. Dena berriztagarria eta biodegradagarria da. Pariseko gazte hauek martxan jarri duten sentsibilizazio kanpainak sekulako arrakasta izan du mundu osoan zehar. Hau benetan miragarria da.